Hitza da gure lurra. Lur hau ez da gure jabetza. Bizi garen lur hau guretzat zelako promesa ez zuen inork egin. Ez zigun inork hitz eman. Hitza guk eman genion lur honi. Auskalo noiz eta nondik, ona iritsi ginenean, babes beharrean. Hemen landatu genuen gure hitza, eta landare hartatik sortu zen harreman sare mugagabe bat. Orain gure herria deit dezakeguna, Euskal Herria. Euskara eman eta hartzen duen jendea. Hizkuntza da oraingoz munduak eskaini digun bizileku bakarra. Hitza da gure lurra. Izango izen